Oroimena lausotuta banekien olako zerbait zela. Trabatzen duena aurrera egiteko saiakera. Ulertzen du gertatu da, sentu hartzen guztia. Hauaren irudia, bihurtzen gaitu eginaldia. Monstro izugarria, espetxeko sarraia itxia iragana hautsia da. Edertasun gupidagabe baten saiatuko dira itotzen, iragana berri idazten, gertatutakoa faltsutzen, iragana berri idazten, gertatutakoa faltsutzen. Saiatuko dira itotzen, edertasun gupidagabe baten.